Gaurko gure gonbidatua kazetaria da. Bai, guri ilusio handia egiten digu gaurko gure gonbidatua ona gugana etortzeak, bere Euskadi Irratiko ahots bada, irrati gizona bere bizitza osoan. Momentu honetan, eguerdiko ordu biterdietan Euskadi Irratia jartzen baduzue, kultur laioan entzungo duzue bere ahotsa, baina erreferentziazko ahotsa handi bat izan da, eta berak ere gaixotasun kardiobaskularrekin badauka bere esperientzia, eta hori kontatzera dator. Biba Manu Etxezortu! Aupa, Manu! Bueno, Manu! Aupa, Manu, arratsaldeo! Manu! Ongitazu? Etxera botatzea bezala. Bai, horixe, ez da gure gana zatozen lehen da biziko aldia, Manu? Moduz, Manu, ondo? Aguz, aspaldiko ezaguna. Oso pozinago, maratoiari bultza ematea oso garrantzizkoa da. Baina gaurko eguna bereziare bada niretzat, etorri naiz bihotza hitz egitera, eta bihotza zaintzeko zer egin behar dugun hitz egitera, hortaz hitz egitera, baina justu gaur, gure gertuko persona batek, izeba batek, aio esan digu, eta bere bihotza geratu eginda. Urte asko zituen, eta ja bagenekien hilko zela, baina ze paradoxa, ez? Nitorri naiz, bihotza hitz egitera, bihotza zaintzeaz, eta gure izeba Maria Jesus hilda, eta hemen di bezarka handi bat, bere zenidei, eta bere guruko guztiei. Egia da, berak bere bihotzak asko sentitu du, asko unkitu da, lan asko egin du, bizitza bandu besteen alde, eta baina bukatu da bere bizitza. Baina, justu gaur dena hasten zait niri, ez da? Ba, izeba Maria Jesus, besarka handi bat, bere familia osoarentzat, eta gaurko saioa berarentzat, ez? Bai, hori da. Gaurko saioa berarentzat, omen alde gixea. Baina, etorri naiz ilusio handiz, zuen gana, niretzako zuek familia bezala zarete, hemen askotan egon naiz, ez? Biba zueken. Manu, guretzat ere poza handia da, zu hemen izatea, hemen bertan izan zinen, galdetzaile izan zinen, hemen galderak egiten zenituen, elkarrizketa asko egiten dituzu irratian, gaur beste aldean egotea tokatu zaizu. Gaur tokatuko zait erantzutea, ez? Berri honak, berri txarrak dena delakoak gertatutakoa, kontatzera dator Manu Etxezortu. Iraganeko kontuak ez, urte asko pasatu dira, 15 urte pasatu dira. Ze gertatu zitzaizu? Begira, oroitzapen epska lausotua daukaten, ez oso ondo gogoratzen. Gauza batzuk gogoratzen ditute. Gogoratzen dut, ostegun bat zen, da joan nintzen igeriketa egitera. Eta ezin dituen luzeak bukatu. Neke moduko bat neukanta, ezin dituen bukatu. Baina, enion garrantzia handirik eman esunen, nekatut egongo naiz besterik gabe ez. Eta handik egun pare bat edo, larun bata, joan ginen mendibuelta bat ematera. Eta aldapan gora ere larri ibili nintzen. Baina, enion garrantzirik eman ez da. Andoaingoa naiz ni, eta andoaingo beko plazatik, goiko plazara oinez zigo nintzen, eta zinen aldapa bukatu, eta geratu nintzen petrilan eserita. Eta enion garrantzirik eman. Zanen, nekea izango da, ez? Garrantzirik ez emateko gauza asko dira, eh? Bai, asko dira. Eta, horrela izan zen, eta ez dakit, horrela jokatu nuen. Zenuen espero alakorik. Ez, hori izan zen asteburuan gutxi gara bera. Iritsi zen astelena, eta astelenean joan nintzen, etorri nintzen ona, Miramonera, saio egitera, eta hasi nintzen faktoria egiten. Eta ez dakit, goizeko 11 aldera edo, geldirik nengoela saioa egiten, eserita, ez ariketa fisikoa egiten, ze aipatu dituan egora horiek ariketa fisikoa egiten, ari nintzen bitartean ziren. Eserita nengoela, nabaritu nuen hemen bularraldean tensio moduko bat, tensio handi bat. Besoak kargatuta, gainean bi harri handi izango banitu bezala, eta gorputz osoa oso ahul, paliza handi bat eman izan baliaten bezala. Esan nuen hau ez da normala, geldirik egun da, zarri pasatu zait. Eskatu nuen tasi bat, saio utzi nuen, lankideek hartu zuten, hemen besarka handi bat faktoriako orduko lankidei. Hartu nuen tasi bat, jo nintzen larrialdi zerbitzura. Iritsi nintzen larrialdi zerbitzura, eta han berehala hartatu ninduen mediku batek, gogoratzen naiz izenarekin, eramaten dute medikoak izena, eta David izeneko medikoa oso majoa, eta esplikatu nion, eta esan zidan, eman dizkiazun sintoma horiekin, ez dut frogarik egin beharrik. Zuk bihotzeko bat izan duzu. Oso ondo esplikatu diazu dena. Esplikatu nion bularraldeko tensioarena, besoetako kargarena, eta ahultasun edo ahuldade sensaziori, zantzian zuk bihotzeko izan duzu. Eta, horrela izan zen. Badago zifra bat sekulaztuko etzaidana, eta da arteria bat neukan izita 196an. Horrek zan nahi du hortiko so odol gutxi pasatzen zela ez da. Orduan horrek eragin zuen bihotzekoa. Hori da gutxi asko pasatu zitzaidan oino. Kontua da, eta zuek esan duzu lehen, abisu desente jaso nituen. Bihotzeko hitzak, eta gu kazetaria gara, esataria gara, eta gu gure lehen gai hitzak dira, ez da? Eta hitz batek, begira bihotza hitza ze polita den, ze ederra den. Eta aldiz bihotzekoa ze impresiora egiten duen, ez da? Inork ez du pensatzen bihotzeko bat izan dezakenik, ze pentsatuko duzu. Orduan, nire aholkua da, eta entrevista emateko baietza eman horretik, nereak zuen lankidea proposatu zidan, eta hasiera baten esan nik zertara joan behar dut iraganeko kontua da, eta gainera nire kontua da, baina etorri banaiz, batez ere etorri ez hauze bat egatik, eta da,
jendeak somatzen badu sintoma bat normala ez dena, gorputzak abisua bilatzen bali badio, favorez joan daitezela lehen bailen larrialdira. Geroan, berale esango dute, baden zerbait edo ez den, eta berale ikusiko dute larritasuna. Baina ez izan zalantzarik, ez geratu etxean pentsatuz, ez da bihotzeko izango, ez da zerra izango. Zen niri gorputzak abisu asko behalizizkian, eta hemen nago, eta nik beti esaten dut, Gabonetako loteria erosten dugu denok, ez da, nire loteria ura izan zen. Gorputzak, nik boleto asko neuzkan zerbait izateko, eta etzan bezala gertatu, azkenean iritsi nintzen, eta garaiz iritsi nintzen, baina abisu desente izan da gero. Manu, eta hori medikuak esan zuenean, hori entzun zenuenean zuk, ze pentsatu zenuen? Ez dakit, kolpe handia izan zen. Bai, kolpe handia izan zen. Enuen inola zere pentsatzen horrelako zerbait izango zenik, ez da. Baina, gero gogoratzen dut, medikuek garbi esan zidatela berehala, Manu, badakizu ze pasa zaizun, gaztea zara, eta hemendik aurrera zure bizimodu aldatu barra daukazu. Garbi esan zidaten. Kirola egin berrozu, nik orturat ez nuen kirolik egiten kasi, oso gutxi, oso alperra nintzen. Eta kostatzen izugarri, nire gustoko kirola biletzea, baina, topatu dut azkenean, ez da? Zer da, Manu? Igeriketa. Oso baldarra naiz. Baina oso gustora joaten. Baina esan duzu hori egiten ari zinela. Bai, asitan nengoen, zerrurako asitan nengoen zerbait egiten, baina joaten nintzen bizka gogo txarrez, eta beti pereza. Obligazioa bezala, zan gehiago. Bai, nuen gozatzen. Orain ere ez dut asko gozatzen, baina oso gustora joaten naiz. Eta, gero, medikoa garbi esaten dizute, kirola egin barruzu, elikadura zaindu barra daukazu. Orduan ez nuen gehiagikeria ondirik egiten, baina, gehiago zaintzetut geroztik ez da. Orduan, zure bizitzako gozatzuk aldatu beharritu. Kaso estresa ere izango zan, ez? Garai hartan. Bai, ez dut gogoratzen medikoek ez zidaten berezki galdetu hori, gehiago esan zidaten, badak ez dumendik aurrera zer egin behar duzun. Ez aldi hori ez sekula aztuko. Gogoratzen naiz, hemen Donosti ospitalean hartatu ninduten, eta ospitaletik eraman ninduten poliklinikara hitzarmen bat zegoelako Osakidetza eta poliklinikaren artean, eta kateterismoa hementxe egin zidaten, eta gogoratzen naiz kateterismoa egin da gero, nola etorri zen mediku bat, esan zidan, badakizu zer egin behar duzun, ez da, Manu? Hemendik aurrera. Medikoekin baitut, orditzapen politak ere. Gogoratzen naiz, lehendabiziko momentuan, pentsa, zainketa berezien unitatera eraman ninduten, ez da? Eta handi pasatu zen Felix Zubia, ja ordurako ja zebilen mediku. Eta pasatu zen Ricardo Arrue, kardiologoa garai hartan, eta Ricardo Arrue, gogoratzen naiz izan zen, euskarazko tesi bat egin zuen lehendabizikoa, Ricardo Arrue, kardiologoa, eta esan zian. Ikusi zuen nire zera agiria, eta esan, Manu, etxez dortu irratikoa aiz. Eta eta ni zera oso kirolzalean nauk, eta katedra entzuten diat, Iñaki Kirolzaren katedra horren keperio barrek aurkezten dut, oso zalean nauk, eta azkenean, egoera larrietan ere bizitzako momentu politak ere egoten dira, eta oroitzapenak, eta horrelako. Eta salbatzen zaituzten mediku horiek ez dira sekula azten, Ez. Berriro esan dizuet, hori, hasierako mediku horren deituratzen naiz gogoratzen naiz David izena zuela, edo oroitzapen hori daukat, papirea, jarrita zukan txartelan hori jartzen zuelako, gogoratzen naiz Ricardo Arruerekin, Felix Zubiarekin, gogoratzen naiz Miguel Mari Lasa ziklistaren semearekin, kardiologoa, naiz izenarekin gogoratzen, mediku asko, eta erizainak ere asko, eta asko, eta hori da. Manu, zenbat urte zenituen zuk orduan? 39. Hori datu importantea da, oso gaztea zinen, eta 39 urteko pertsona batek, gero, karga sozialki karga handia du bihotzeko hitzak zeu gaipatu duzu, ezta? Bihotzeko hitza hitz gogorra da. Bai. Hori esatea ere, kosta egiten da askotan, beldurra ere eragiten du. Bai, nik ez daukat kontatzeko arazorik, jende galdetzen bali mait, ez dakit, nahiko normal eraman izan dut beti, eta kontatzen dut pasatu zaidana, eta jendeari kontatzen diot, oraintxe bertan izan dizudan hau, ez da, edozein abisuren aurrean joan larrialdira. Ez pentsatu, ez da ezer izango, ez da bazpare joan. Zezuna baritzen duzu, ez da lagoiko zerbait, buruko mina daukasunean, edo ez da kirola eginda besoa behartu baduzu, konturatzen zara muskularra dela edo ez, baina hau diferentea da, ezberdina da. Gorputza dizeizu abisoak. Eta gaur egun ere emozionatzen, bai, horrendik ere bai. Eta kontua da, nahiko astuta neukan, eta egia da, azteare hona da, baina nik uste, bihotzek izan den persona batek azteko eskubida dauka, baldin eta bere ohiturak aldatu baditu. Eta hartu, nik nire buruari eman diot azteko eskubidea. Badago persona bat, gogoratzen dena beti, kariño handiz nire bihotzekoarekin, hemen doka jarrita puntatuta, bere izena Porrotx. Ikusten duen bakoitzen, Manu, bihotz hori zer moduz dago. Bera bezala jende asko galdetzen dit, gehiago gogoratzen da jendea bihotzekoaz ni baino. Hori pasatzen zaitu. Hori politxare bada. Bai. Eta aurten esate baterako, EITB maratoia bihotzaren inguruan izango zela jakin zenuenean, burura eta bihotzera zer etorri zitzaizun, Manu? Orain ez dira egin nahi zen, bizkat orduko orditzapenak,
Baina oso, ariketa egin behar izan dut, zuen lankide nereak esan zidanean etortzeko, apuntak hartu nituen, eta apuntatu nituen gauzak, nintzen oso ondo gogoratzen. Eta mira apuntatu ditut izenak, eta apuntatu ditut garai hartan jaso nituen opariak, adibidez gogoratzen naiz, orduan kolaboratzaile genuen batek, karo, gero etxean egin nituen bajan, igual 6 hilabete. Eta kolaboratzaile batek bidali zizkidan, orduan oso modan zeuden Stieg Larssonen novelak, suediako novela betzak bidali zizkidan, lankide batzuek, irrateko lankide batzuek manta beltz bat oparitu zidaten, etxean goxo-goxo egoteko, Franz Ferdinanden kompakto bat zera oparitu zidaten. Gauza denak apuntatu ditut, ez da? Orduko orditzapenak, baina ariketa egin behar izan duze, gauza asko aztutan euskan. Eta gero beste bitxikeria batzuk goratzen naiz, ospitalera hor nintzen aste bete dorrela. Eta nik ez da gizte pasatu zen aste hartan, baina iritsi zen mandarina kamioia handi batze, bai bazkal orduan, bai meriendan, bai afaltzeko mandarinak ekartzen zizkigu. Garaitxu hau izango zen orduan agian, Manu? Zen otsaila martxoa. Otsaila martxoa. Eta enaiz aztuko Larrialdira joan nintzen astelen goiz batez, eta igande hartan banatu zituzten Oskarrak. Eta enitzen gogoratzen ze pelikulak irabazi zuen, konsulta egin behar izan dut, Slumdog Millionaire. Begira! Pelikula ederra. Oso ederra. Oso ederra. Bai, oso ederra. Hori ere loteria bat, Oso ederra. Bai, bueno, eta mandarinak ere baduka bihotzarekin alako antzekotasun bat, beraz. Gogoratzen naiz, Larrialdietara nijoala, nire bikotekideari abisua bidali nahi niola, eta ez zegoen WhatsAppik, ez dakit nola abisatu nion, ez dakit emaila bidali nion, ez dakit 2009, igual emaila bidaliko nion, Edo lankideren batek edo abisua pasatu zion. Bai, nik ere bidaliko nion, dozut SMS-a bidaliko niola, bai. Bueno, horrelako horitzapenak dauzkat, Ostakit zer kontatu nahi zen igun? Ez besterik gabe horitzapenak, esan dizuen pixka bat, astutan euskala eta hemen apuntak hartu ditu ala, esan dizuen mandarinena, eta gogoratzen ez baitere gure ama zenak, zera, jakin zuenean bihotzeko izan nuela egundoko susto hartu zuen, eta gogoratzen naiz gau oso eman zuela lorik egin gabe, esna, da kezkatuta, eta... Baina gure hurrengo gunean ikusi ninduenean, bizirik negoela, ez? Eta ongi zeundela, ez? Bai, joan zen, zera, arropa dendera txaketa bat erostera. Bai? Bai, dotore joateko ospitalera, ni ikustera. Zu ikustera dotore joateko? Hori. Eta segurazki... Eta segurazko irrati entzule asko ere hurrengo goizan falta motako zuten zure ahotsa, eta asko kezkatuko ziren ze gertatu da gizon honekin. Hori, ez pasatu zaio. Non dago Manu etxe sortu.